Europan ahotsa altxatzeko momentua da. Euskal Herria nazioa gara. Gerrarik ez, bakea nahi dugu. Beti, beti antifasistak. Egin dezagun orain. Ekainaren 9an, Euskal Herritarron ahotsa Europara. Orain Errepublikak. Bozkatu Euskal Herria Bildu. Arrasti onden hori, eta ongi etorri Galdakora. Uste dute bagabizela ja heltzen hauteskunde ziklo honen amaierara edo, ez dakite luze egiten ari atzuen edo, eta badakigu ez dela erreza, hauteskunde Europarra hauetan murgiltzea, baina askotan esaten dugu. Zuek sarie gure indarrik handiena, EH Bilduren indarrik handiena gure komunitatea da. Beste batzutan esan izan dut bai, zuetako bakoitzak indar bidarkatzaia dekola edo, albokoari esateko zein garrantzitsuak direzen hauteskunde hauek, eta aurrekoetan adibidez Galdakaon oso emaitza onak atera gendu zen, eta Euskal Herrian bai. Beraz, uste dugu oingoan aukera baliatu behar dugule, eta kriston emaitzak atara, barriro. Europa hor dau, askontzako agian urrun, baina gu adibidez, udaletxean lan egiten dugun ontzat bai, oso garrantzitsuak direz. Europatik heltzen direz hainbat eta hainbat araudi, eta horrek badeko eragin zuzena gure egunerokotasunean. Eta nola ez, uste dugulako benetan, ezkerra independentistak euki behar dauela bere ahots propioa Europan. Esan duan moduen lehen, oso garrantzitsuak direz hauteskunde hauek, esan duztio gogoratzeko maiatzaren 30ean, amaituko dela posta bidezko aukera, beraz, zuetako bakoitzak ezagutzen badeu baten bat egongo dela furgonetagaz urbasatik edo ez dakin ondik, mesedez, ez egotzu zue, aukera dekola posta bidezko botoa eskatzeko. Beraz, urrengo islaria aurkeztuko zuet, hemen dekogu idurre bideguren gabantxo, eta beste barik ongi etorriak, eta aurrera! Arratzalde hon Galdakano eta Galdakanora hurbildu sarien guztizoi ongi etorri. Inigo esan dabe moduen barriro beste hauteskunde batzutan murgilduta, hauteskunde gabiltza aspaldiko garaizetan, bai eguen ikusten duzue, makinaria guztize barriro martzan, zuok danok hemen ikustie, benetan posgarriz da barriro, eta naizta batzutan ekie begon barriro kanpainak hasten dienien, eta ganera kanpaina bata bestearen atzeti datorreneko, niretzako ja behin hasitze lehenengo mitin baten, ikusten dotena da, posgarriz edala eta ilusioz beteriko momentuek diela bai, askotan alkarrezkara ikusten bakoitza bere lanien dauelako, eta hemen olako topaketa honetan, hauteskundiek aprobetsatute, alkar ikusten gara, alkar bezarkatzen dugu, alkar estimatzen gara esaten dugu alkarriri, eta nik uste dut importantia dan beste gauze bat, eta da aitortzie zelako lana egiten ari garan herri eta erakunde guztizetan. Eta zelanez hemen Galdakanon bereziki. Inigo eta beran talde guztizek herri honetan indo zuen lana bikaina da, eskertzeko da, eta honek etorkizun oparoa dauka. Eta honek betetzen gaitzu egiz ezan politikan gauzenok jarraitzeko, ez? Energia hori hemendik ateratzen dugu.
alkarren apoio honetatik eta alkarren miresmen honetatik. Ekainak 9 Europako Legebiltzarrerako hautagaiak aukeratuko dira eta Euskal Herria Bilduk badu bere erronka propioa. Batzuk esaten dabe ultraeskuinak gora egingo duela, beste batzuk esaten dabe estatu mailan Alderdi Sozialistak irabaziko duela, ez dakigu zer gertatuko den, baina badakiguna da gauza bat. Euskal Herria Bildu hauteskunde honetan agertzen dela barriro be erakusteko Euskal Herria Bildu ze indartzu dauen eta hauteskunde honetan daukagun erronka argi eta garbi dugula. Euskal Herrian lehenengo indar politikoa izan behar gara eta izango gara. Ez eduki zalantzarik. Y no es un reto fácil, pero es posible. Y es posible porque cada vez son más las personas que comparten nuestras ideas, cada vez son más las personas que comparten los valores que representamos y cada vez son más las personas que comparten la idea que tenemos nosotros de qué es hacer política y cómo tenemos que hacer política. Y es importante ser la primera fuerza de Euskal Herria porque ahora mismo, gracias al trabajo que estamos haciendo en todos los pueblos, estamos agitando la actividad política vasca. Es innegable que estamos en un nuevo ciclo político y eso es bueno tanto para la política general como para las instituciones públicas donde estamos y por supuesto para Euskal Herria, porque de eso se trata también la política, de influir, de provocar cambios para transformar nuestra realidad. Askorentzat Europa Iñigok esan duen moduan urrun gelditzen da, baina argi izan behar dugu eta kontziente izan behar gara Brusela erabaki askoren eztabaidagunea dela. Eta Europatik hartzen diren erabakiek gure egunerokotasunean, gure bizitzan eta gure etorkizunean eragin handia daukatela. Zenbat lege eztabaidatu ditugun azken aldian Madrilen, Europako zuzentarauek eraginda. Europan eztabaida garrantzitsuak ematen dira. Gure bizitza sozial, laboral eta ekonomikoan eragiten digutenak. Eta beraz, han egon behar gara eta zenbat eta indar handiagoa hobeto. Europan egon behar gara eta inoiz baino indar gehiagorekin herrien eskubideen eta bizibide iraupenaren kontrako gatazkaren aurrean soluzio politiko eta bide diplomatikoak aldarrikatzeko. Gatazkak ez direlako konpontzen gastu militarra handituz. Eta gogoratu behar dugu Euskal Herriko gatazkaren konponbidean eman diren aurrera pausuak nekez lortuko zirela nazioartean eta bereziki Europan egin ez pasan egin den lana. Eta nazioartean eta bereziki Europan lortu ez pasan ditugun harremanak eta euren eskuartzea egon ez pasan gure gatazkaren kausak eta ondorioak konpontzeko. Euskal Herriko bake prozesua Europako erakundeen konpromisoarekin eta lankidetzarekin indartzen jarraitu behar da. Halan izan da orain arte eta halan izaten jarraituko du. Baina bakea ere bada esate baterako Irungo edo Behobiako mugetako kontrol arrazistak gelaraztea. Eta bakea ere bada Euskal Herria harrera herria izatea. Hainbat ekimen aurkeztu ditugu Madrilen azken urteotan kontrol arrazista hauek gelditzeko. Bidasoa ezin da izan muga bat Euskal Herrian bizigaren ontzat, bai ezin da izan muga bat ez da ere Euskal Herrira datozen pertsonak eta Europara beste bizitza duinago bat eukitera joan nahi duten horrentzako. Ezin da izan muga bat eta ez dugu onartuko. La paz se fortalece con el compromiso y la colaboración de las instituciones europeas, pero la paz también es poner freno a la apartheid de los controles racistas que tenemos continuamente en Irún o Beobia. Y la paz también es ser un pueblo de acogida. Y por ello denunciamos el trato humanitario que estamos solicitando continuamente en las fronteras y abogamos por otras políticas migratorias. Y no podemos permitir comprar el marco de la ultraderecha como se ha hecho con el último pacto de migración y asilo en Europa. Con ese pacto se sigue presionando a los lugares fronterizos, se sigue criminalizando a las personas que están en las labores de rescate. Se plantean barbaridades como es la cárcel marítima que se está planteando en la isla de Alborán. Por supuesto, de esta manera, con este pacto, se imposibilita la acogida adecuada
humana y solidaria. Eta beraz, giza eskubideen defentza sutsua egitea tokatuko zaigu Bruselan, eta horregaitik behar dugu Euskal Herria Bildu indartzu bat. Ultraeskuinaren aurrean eta ultraeskuinaren markoak erosten dituztenen aurrean ozen aldarrikatzeko giza eskubide guztien defentza. Gorkak nire lankide eta ondoan izaten doten pertsona horretatik gauza asko ikasi dotez. Bai, atzo bertan gogoratu zigun, Brusela dela munduan nazioarteko kazetari, lobby eta enbasada gehien dituen hiria. Eta horrela da, eta beraz, gurea bezalako herri txiki batentzat importantea da Bruselan egotea. Eta gure enbasadore propio aukitzea Bruselan, importantea da. Eta enbasadore hori badakigu nordan, izen eta abizenak daukaz, eta hori Fernando Barrena da. Badakizue gainera, bidelagun izango ditugula, Eskerra, BNG edo Arames moduko alderdiak eurekaz batera, orain arte bidelagun izan gara eta bidea egiten gabiltza, eta gainera beste estaturik gabeko nazio batzuekin batera, herrien arteko Europa bultzatzera goaz. Gurea bezalako herriek bizirauteko dugun arazoen aurrean, ez jakulako besterik gelditzen, elkartasuna, errespetua eta gure nazioen eta garenaren aitortza. Eta erasoen aurrean, autoritarismoen aurrean, eskubidien kontrako edozein mugimenduren aurrean, esperantzareko babesleku izango gara. Angela Davisek esan duen bezala, azken aste honetan, esperantza landu egiten dan disiplina bat da. Esperantza zaintzen duen disiplina bat da. Eta esperantza hartu eta ematen dan gauza bat da. Eta beraz, horren babesleku izango da Euskal Herria Bildu. Desde Europa se debate y se decide la dirección de muchas políticas públicas que nos afectan en el día a día. Por ello, tenemos que estar ahí y con más fuerza que nunca. La izquierda independentista vasca quiere tener voz propia en Europa para defender los intereses de nuestro pueblo. Pero además, queremos tener más fuerza que nunca porque en el contexto actual nos jugamos el futuro de Europa. ¿Qué queremos? ¿Una Europa más solidaria? ¿Una Europa más pacifista? ¿Una Europa en la que quepan los pueblos aunque no tengamos Estado? ¿Queremos una Europa más fuerte para hacer frente a lo que venga? Pues en ese caso tenemos una cita muy importante el 9 de junio. No podemos fallar, no podemos dejar en manos de otras fuerzas políticas, porque la propuesta política más completa, sin ninguna duda, es la nuestra, es la de Euskal Herria Bildu. Eta bukatzen dut esanez, ikasturtea hasi genduela abesti ederre bategaz, eta esaten zaue, eta esan txoriak txori abestia. Eta orain txoria, hemen gurekin daramagu autobusean. Eta hori benetan inspiradorea da, eta horrek esaten du zer daramagun barruan bebai. Askatasun gozea daramagu barruan. Eta ez dugu onartuko inork egoak ebakitzea. Askatasun gozea garena eta izan nahi duguna adierazteko. Eta askatasun gozea daukagu duintasunez egan egiteko. Eta orain bai, hartu txalo zaparrada batekin, Arnaldo Otegi Mondragon, Euskal Herria Bilduko koordinatzaile nagusia. Atxaldeon guztioi, atxaldeon alkate jauna. Oso txintxo ikusten zaituzte denak, ez dezute jaten patataik, eta ezer. Egia da mitin bat emateko, ez dakiden estenatokirik aproposen hau, porque ikusten zaituzte koibituta, ez jandezak ez dute, ez gera importanteak. Egia da, idurrek esan duen bezala berriz ere kanpaina elektoral berri batean gaudela, eta egia da ere beti esaten dugula oso garrantzitsuak direla hauteskunde hauek. Baina hauteskunde guztietan gauza bera esaten dugu. Baina egia da gure ustez fase historiko honetan badagoela zerbait gehitzeko egiten dugun hausnarketari eta egiten dugun azterketari ingurua mobitzen den planeta honen azterketa egiterakoan edo Europari buruz erreparatzerakoan. Eta beraz, lehen indar politikoa izanik Euskal Herrian, zen eta
orain gu gera lehen indar politikoa Euskal Herrian, Euskal Herria bere luze zabalean hartuta, eta jarraituko du izaten, berriz ere, esan behar deguna da, eta konpartitu nahi duguna da, aspaldidanik egiten ari garan, hausnarketa bat, herriz herri, jendearekin konpartitzen duguna, eta beti ere katastrofismori gabe egiten duguna, baina nolabait ere tresna dena ulertzeko mundu hau, mundu honetan gertatzen diren hainbat gauza eta bar. Eta beraz, Europara hauteskundeen kontestu honetan, gustatuko litzaiguke berriz ere oso labur baldin bada ere, gauza batzuk planteatzea ero zuekin konpartitzea, ulertarazteko mundu hau, eta mundu honetan gertatzen diren hainbat gauza. Eta zentzu horretan gauza bat esaten dugu, eta aspaldiari gara konpartitzen gure herriarekin, eta entzun nahi gaituzten guztiekin, mundu hau ulertzeko ulertu behar dela gutxienez hiru gauza gertatzen ari direla mundu honetan eta egungo garai historiko honetan sekulan gertatu ez direnak. Eta nolabait ere kontuan hartu behar direnak benetan zorrotza izan nahi duen hausnarketa bat egiten baldin badugu. Lehena da munduaren historian beti ere hegemonia ekonomiko eduki duen potentziak hegemonia militarraren jabe izan dela ere bai. Eta hori aldatzen ari da, eta horrek nolabait ere ulertarazten ditu gertatzen direit hainbat gauza. Momentu honetan hori aldatu daiteke, eta urte batzu barru Txina izan daiteke lehen potentzia hegemonikoa termino ekonomikoetan, eta segurazki ez, ziurtasunez estatu batuarrak termino militarretan. Hori sekulan ez da gertatu, beti paretsuak ziren. Bigarren gauza gertatzen ari dena, eta nire ustez askok eta askok komentatzen duguna, eta segurazki kontuan hartu beharrekoa, ulertzeko eskuin muturraren igoera Europan. Klase ertainen proletarizazioa. Zer esan nahi du hori? Oso era laburrean esango dut. Jendeak pentsatzen du eta pentsatzen zuen eta baita ere Euskal Herrian, nolabaiteko bizitza honetan zure seme alabek eta zure bilobek zu baino aski hobeago biziko zirela. Eta krisi finantzieroak egin zuena izan duzen ikustaraztea, gure belaunaldiek eta belaunaldi berriek segurazki gu baino gaizkio biziko direla. Eta horrek beldurra sortzen du. Bere burua klase ertaina duten sektore zabal hoietan. Eta beldurrak eskuin muturraren igoerak ekartzen du. Eta hirugarren faktorea. Lehen aldiz, kapitalismoak momentu honetan munduaren eta mundua bizitzarako baldintza materialak nolabait ere kolokan jartzen ditu. Ez dugu guzti hau esaten katastrofismoa egiteko, esaten dugu erreakzio bat bilatzeko, kostiente izateko, ez beldurtzeko, baizik eta ausartagoak izateko. Mundu horretan bizigea, eta mundu horretan Europak, momentu honetan, sekulako krisian dago. Sekulako krisian dago. Jendarte oso zaharkitua du, autonomia militarrik gabeko Europa bati buruz hitz egiten ari gara, estatu batuarren estrategiaren menpe dagoena. Munduan gero eta pisu gutxiago duen Europa bat, termino diplomatikoetan, termino ekonomikoetan, termino demografikoetan, gero eta txikiagoa den proiektu bat. Eta guk horrekin zerbait esan nahi dugu eta adirazi nahi dugu. Eraikitzen ari den Europa hau ez du errekorrido eta ez du proiektu estrategikorik. Porque la única Europa que podría tener recorrido es una Europa que se construye sobre los valores de la izquierda y sobre los valores del progreso. Una Europa que se inclina hacia la extrema derecha no tiene proyecto estratégico, ni proyecto político, ni proyecto económico. Zentzu horretan, gure ustez, esker soberanistek ematen diote Europa horri itxaropenerako nolabaiteko bultzada bat. Eta esker soberanistek ematen diogu nolabait ere, irekitzen dugu leiho bat beste Europa bat egiteko. Zeren oinarripean, beste balore eta printzipioen oinarripean. Militaristen aurrean, bakea aldarrikatzen duen balorea. Imperialismoaren aurrean, herrien burujabetza aldarrikatzen duen mugimendua. Fascisten aurrean, demokrazia herritarra planteatzen duten mugimenduak. Hori da, Euskal Herria Bilduk eta beste hainbat eta hainbat sektorek aldarrikatu egiten duguna. No hay posibilidad de construir una Europa con recorrido estratégico, no se hace sobre estos valores. Eta hori da guk orain ere kanpaina honetan defendatu nahi dugunak. Euskal Herria Bilduk balore gehituak ekartzen dizkiolako hauteskunde hauei.
Guk lehenik eta behin Euskal Herria bere luze zabalean ordezkatuko dugun kandidatura bat gara. Guk nafar baten eskutik Euskal Herri osoaren ahotsa izan nahi dugulako Europar Batasunen. Guk galegoekin, katalanekin eta beste herri batzuekin fronte zabal eta sendo bat osatu nahi dugulako Europan nazioen ahotsa ikustarazteko. Eta baita ere, Europaren aurrean esateko badela nazio bat, Euskal Nazioa guztiz antifascista dena, eta bere ahotsa altxatuko duna parlamentu horretan antifascismoaren izenean. Beraz, Euskal Herriak beste kolore batekin margotuko du, ekainean 9 herri hau. Para nosotros y nosotras es muy importante que este pequeño país, que esta pequeña nación, que la nación vasca, que la vieja nación vasca, aparezca en el mapa europeo con otros colores, con los colores de la paz, de la soberanía de los pueblos, con los colores del antifascismo y con los colores del independentismo. Guretzat hori oso importantea da. Horregaitik, dei bat egiten dugu jendeari bozkatzeko. Nosotros no vamos a elegir un parlamentario, vamos a elegir a nuestro embajador en la Unión Europea. A un embajador de un país y una nación que todavía no tiene Estado, pero que sin duda lo tendrá, que tendrá un día una república y un Estado propio para nuestra vieja nación. Hori da egingo duguna, eta ni ziur nago berriz ere nazio honek, herri honek, fascismoa garaituko duela ekainean 9. Fascismoa garaituko duela ekainean 9. El próximo día 9, esta vieja nación europea volverá a derrotar al fascismo en las urnas. Volverá a decirle al mundo y a Europa que esta es una nación feminista, independentista, socialista, euskaldun y profundamente internacionalista y antifascista. Este es el reto que tenemos el próximo día 9. El próximo día 9 enviamos un embajador a la Unión Europea para defender todos estos valores. Y lo vamos a hacer como siempre, sin perder la sonrisa, con absoluta tranquilidad, con paciencia estratégica. El próximo día 9 haremos el recuento en Iruña. El próximo día 9, gau magiko berri bat eraikiko dugu. Badaramagu gau magiko desiente egiten azken hauteskunde ziklo honetan. Ziklo hau bukatzeko, nolabait ere, azken esfortzu egin behar dugu. Eta azken esfortzu horretan, benetan berriro diogu. Embajadore bat izendatuko dugu Euskal Herriaren eta Euskal Nazioaren izenean Bruselasen. Eta lortuko dugu. Eta Iruñan egingo dugu kontaketa. Eta ego Euskal Herriko lehen indar politikoa izango gara. Inongo dudari gabe. Beste gau magiko batean. Inongo dudari gabe. Beraz, lagunak, animo, altajo, ekin lanari, eta ekainean 9 Iruñan, San Fermín. Gora guta gutarrak. Es hora de alzar la voz en Europa. Euskal Herria nazioa gara. No a la guerra. Queremos la paz. Siempre, siempre antifascistas. Hagámoslo ahora. El 9 de junio, la voz de vascos y vascas a Europa. Orain Errepublikak. Bozkatu Euskal Herria bildu.